Gela. Bat, Erdia. aia, Adina. 10 urte. Txikitatik izan duzu mametxoak. Ez dait. Gazia gozoa. Gazia. Zein da txikitatik maite zenuen Teresa Io pelikula? Minions. Urtaro godukena. Udara. Perfekzioa gustuko. Ez. Beldurren bat. Ez. Desperatu zaitez 3 adjetibotan. Txintxua. Eskuzabala. Eta... Marrazki dizidun gustukoena. Oantxertan, ez dut asko ikusten, ikusteten boskonja. Zure uste zein irakasle iragatzen dute? Perio eta Nezuroga, ez hartu txarrean. Ospakizun gogoena. Neurte. Zenbat aldiz erabili duzu ChatGPT? Asko. Euskal kanta bat? Ametxetan, ez... Bai. Hegazkinean ibili eta zaude. Ez. Nolako musika gogoko duzu? Reggaetoia. Zer izango zen zure inauteritako mozorro perfektua? Ez, perdón.